Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Bueno, azkenen lesio bat egin ator da bani ja ondo rekuperatuta nago eta gustoa bai. Lehenengo minutu beukitzetikan da hoxe bain lanen jarraituko dugu, minutuiek gibi izan daitezen, ez? Justu ni sartu nintzen hori bita bateko egin gindua zen, da taldea bizkaneka gorak azko joan aukera egiten, eta suertez ondo juntzen, eta binako asartza lortu izan genuen, ez? Azkenen hor jokaldia bukatzera egin nuen, eta gutxigatik kanpo juntzen, ruren gondia barrua jotean. Azkenen hoxe azpiti gatozen guzti bai ilusokin etortzega, demoraldia ondo azteko gokin, eta suerte txarra izan nuen, lesio egin nuen, baina ja aztuta dakar eta ja rekuperatuta nago eta aurrera segitzeko gogokin. Hori da, azkenen hori da jokalari guzti honi duena, aldan minutu gehiago jokatzea. Eta hortako entrenamendutan egunero lan egin beharko dugu, eta gero erabakitzeuna entrenatzea izangoa ez, jagoa izangoa. Nik uste azkenen liga luzia dela, gero kopare sartzeko eta partiduk denantzako egongo jala ez. Nik lehen urte manekin Sanseko jokalarian itzala, lan asko inbarko nukela eta aukera mazionen aprotxatu inbarko nuela. Eta aurten nik lira berdinen jarraitzet, unero lana ondo egin eta aldan minutu gehiena jokatu.